Arratsaldeon gaurkoan hemen Ubidetik binakako San Fermin txapelketa martxan. Atzo eman zitzaion binakako txapelketari lehen hastapena Kortesen. Han izan ginen lehen jardunaldikin, bertan horri bilizien aurrez aurre Oskoz eta Perez Aranburu eta Mendiburun kontra. Eta egia esan, zuzenen ikusteko aukera iketzen izan, baina oso partidu polite jokatu zuen lau pilotarik, eta azkenen garaipena Ane Mendiburu eta Natale Aranburuntzat, 22 eta 20eko markagailukin, gauzek oso estu izan zien partidu guztintzear, eta azkenen, garaipena urdinentzat izan zen, eta gaur, bigarren jardunaldi hemen Ubidetik, eta hemen ere bibikote haundi aurrez aurre. Alde batetik, Mai Barrokal eta Maite Mujika, eta aurkari Ainhoa Ruiz de Infante eta Amaia Arrastia. Azkeneko beroketa tarten haidi lau pilotarik, gaur behintzat fresko xeore eukiko due, egia da atzo sekuleko beroa pasatu zuela Kortesen haitu behar izan zuen lau pilotarik, baina oso ongi moldatu ziren, partidu beharra eskaini ziuten, eta ea gaurre alaxe ikusten duen. Egia da, Ubiden bertan, baina urte asko da mazkiula etortzen, San Fermin txapelketan fijoa da, hasieratik intzuen apustu dos pilotan gatik, eta hemen San Fermin txapelketako jaialdi bat hartzen, eta beti jai giroan gainea izaten da, eta oso gustora etortzen gagu urtero Ubidera. Gaur komentarista lanetan, erekin berriz, Oiana Orbegozo, atxaldeon Oiana. Atxaldeon. Zer moduz aprobetxatuko galdetzeko, zer moduz dizte rekuperazio lan hoi? Ondo ikuste, pixkana aiga rekuperatzen, geota hobeto, eta Laister proba batzuk iten hasten naizen, eta Laister, omendiken denboa gutxia berrudarako beste txapelketako preste izaten naizen. Hoida ez, pena izan zen, justo garai ere, bai egia da bertso pilota beten, eta partidu hortan amaitzek itzinula izan, baina horrek eragine eukiko zula aurrera behide, hori ez, batez San Fermin txapelketa hau ezin jokatuta, eta San Fermin txapelketa beti pilotari guztintza nahiko berezi izaten da. Bai, pena horregatik ez, politia izatea txapelketa honetan parte hartze, baina hartu nun txapelketa hau parentesi bezala rekuperatzeko, eta berrurrengo txapelketa begira ez, Kaixabank eta plazaz plaza hor dare, eta orduako tarte hori rekuperatzeko eta berrorreako preste egiten naizen da, hori dago helburu bentzat. Ala izan da die, eta Laister, esan duzun bezala ez, uda sasoi hasiko da San Fermin txapelketa ondoren, eta hortako rekuperatuta zaitun. Eta hementxe, azken saketan pilotarik, ongi probatu nahi ditue pilotak, eta pilotalekuri behide itzaki gabeko pilotalekue da, denbora ematen doi hartzeko, ez da inbestateratzen normalen pilota, egi da ezkerralden beraka bezala egiten dula batzutan pilotak, eta hor sartzen denen txokoan pilota paretera sartzeko tendentzia hori badula, baina bestela baneko pilotaleku humile dela esango ginuke, eta arazo hundik normalen ez luke izan behar lau pilotarik. Hori da, nik uste tor hasieran igual esan ez duen hortan ezkerraldeko goiti berako aldapatxo hortan igual pelota batu beste igual galtzi ez dela harritzeko izango, pixkat jarri arte pelotalekoa, baina geho jokatzeko eta ez nahiko nobile da, eta nik uste lau pelotari ondo moldako gela, eta partidu irekile eta ehar bat espero dugu. Gero hor detaitxo baten fijatu ez, beti eta hor referentzi bezala guk hartze hor txapazpin jartzen duen lona hori ez, beti horrek txapatik bera duen distantzi hortan, batzutan hor txellurren pare-paren gelditzen da, beste batzutan zentimetro batzuk goraxo gaur ikusi du momentu jarri dune txapara aldeko hori ez, lurren gelditzen zaiola zulotxo bat, eta horrek esan nahi du, txapa pixkat gora-gora eukiko duela, eta ikusko gaur ze punterekin datozen batez bi aurrelarik, eta partidu politi aurre ikusten da, Amaia eta Ainhoa San Fermin bertso pilota txapelketan elkarrekin jokatzetik datoz, eta horrek ere konfiantza emango dio, gaina txapeldun atea zien. Eta Mai eta Maite berriz, bikote berri esango ginuke, oso gutxitan jokatu due elkarrekin, baina paperen gainen bikote handie osatzen dula iruditzen zait. Bai, nik uste bikote bakoitzek bere ezagorra ditula, baina atzelaiek kontutan hartuzkio bi
oso gutxi galdu, eta asko kubritzeuen adie ez, pelota asko kartzeunak hor frontoi guztintziar ondo ibiltzea, eta horrelarik, maile igual luze xegu da, baina Ainoak aldu nien ikustet hor aurrien moitu azit, eta tanto bukatzen saiatu gola, baina maile baita defensa ondila euke, eta, ze agusta igual. Bai, pareko ikusten da hasiera hontan ez, egia da, Maiteke normalen defentsa handia daukela, oso zaila dela berai tantoa sartzea, eta gero Mailik ere defentsa lan hori badula, ez? Orduan gortasunez ematen doa bikote oso gorra izanen dela, eta berriz erasoan igual pixko asmatzea beharko dula Ainoak berak ez, bestela oso bikote gorra horre ikusten da gorrina, eta urdine arriskutsuk ez, bik bere ematen badue bixi biltzen du pilota, bukatzen oso ongi moldatzen den bikotea da, eta ikusiko gaurkoan ze partidu ikusten du. Prest lau pilotarik, jendea agurtzeko. Egie da, Ainoa bera otxandiokoa dela, eta hemen bidetik gertuxe onda beti jendea ekartzen dula, eta normalen publikoa bere alde egoten dela, eta gaur ere hori antzemango da, eta gogo berezikin jokatzen du bertan, ezagunek ere hurbiltzen zaizkiolako, sakea gorri, eta ikusiko ze pilota ateratzen duen saskitik. Maili eta Ainoa bera pilota bizin aldekoak die, edo askotan bizitasun hori aprobetxatzea gustatzen zaioa, orduan ez dut uste alde handik ibiliko duenik pelotan bibikotik. Bai, bilek sakatzaile die, sakatzaile onak, eta nahiz da atzelarik errestatzaile oso nadien, zenbateko erain edun, ikusiko dugu. Maili prest, lehenengo sake hortarako, eta partidu polit bat eskaintzen dute lau pilotari. Sake motza, baina abiadura hundikin ateatakoa. Atzea Maili gerri jota. Amaiak eraman. Maitek pixkat arrotuz lau kuadro ingurura. Amaiak de inguru horta. Ainoa sartuko da jokun. Ongi zabaldu. Mailik zabaletik bildu. Amaiak erdi erdira. Maitek ongi etxi, Ainoan ezkerran bile. Ezkerrez joan Maite. Piskat arrotu. Amaiak eixio. Ikusten da horrez lurrek igual jan ikendula pixkoa pelota, eta alture asko ematen badio ez dula, ez dela gaine etortzen ez. Piskak gelditu eta baita gaina haueko bat bestere ikuste hor lurrien hotza atatzeu eta lan iteko pilota leku edaukea, eta ikusko du ez, zein moldatzen den hobeki. Txokoan osongi Ainoa bizi-bizi, beste aukera bat. Ona zen ez, horre indako autue Mailik aurreneko hankapausoia zabalein zeukelako, eta Maite oso atzen zeonez, oso ondindako jokaldie izan da, baina lehen txapan xietasun hori esaten aituan hortan ez, pixkat altu gote da, bidagoen Ainoak txapara bete-bete lehenengo jokaldi hori. Askotan txorak ere bat emateko ez, zentimetro batzun gora bera izitea, baina ja referentzik hartuta oteie, eta erain eukitzeu askotan. Eta gehiago igual Ainoa bezalako pilotaritan ez, igual besteke jokalditan horri biltzen txapatik geixio altxatuz edo, baina Ainoa egie da bere jokalditan oso zehatza dela, normalen ala ibiltzen da txapan oso gertu izaten die bere jokaldik, eta horrek eragin pixkoat izan dezake gaurkoan bere jok. Oain aukerako pilota, zabalea indarrez, Mailik jaso, atzea gerri jota, Maite kaltxa, Amaiak eskatu, hor pixkat zabalea alde indio, Maite pildu, Maili sartuko da launtzea, eharreki hor lauta erdi bost ingurura, Amaiak arrotu, arro Maite, Amaia ezkerrez,
Mai sartuko da jokun, pelota etxi. Ainoak altxa. Maitek be moztu. Ainoak oso bixi, Maite boleaz. Ongi sartutako pilota. Mai atzeak atera do. Amaiak arro-arro. Boste erditik Maitek. Ezker pareta bilatuz. Maite pilota etxi. Ainoak beste aukera bat. Maitek etxi bixi-bixi. Mai sartuko da. Ezker pareta bile. Ainoak jaso. Ez, hor Maik min egiten do, horregi da bere-berea dun jokaldi daukela. Oso ongi mozten do pilota. Ezker paretan bixi-bixi asko sartzen do. Eta igual hoxe da Ainoari gehien kostatzen zaion leku defenditzeko, ez? Hor, baina oso atzera atera da lau inguru hortara eta hor ezkerrakin beti ba esio komplikatzen die lanak. Ba, indartsu mozte hor Maik eta askotan egiten jokaldia bai, eta atzak etorrita, ba hor, min egiten bai. Ono bita huts eta ikusten da balan egin behar dela, ez? Antoitekore gor hasi da, pilotaka da isente ematen egin hasiera hontan. Eta, bueno, laueke zioa lan egin muzin inen eta, bueno, partidue gogortu diteke. Eta, kanpoan gaur atzo baina fresko godo, eta estimaukoa. Bai, alde hortatik esan giro beharra da pilotan iteko, ez? Hemen kanpoan jertxetxoa bai behar dela, baina pilotan aitzeko ba giro oso ona gaurkoa. Zabalea bizi-bizi Ainoak, Maik jaso, Maiak eskatu, earki atzeatu, Maite bolea sartuko da. Ainoa jokun, gerri-gerrin jota, Maitek eraman. Ongi atzeatu Amaiak. Maitek lau ingurura. Ongi Zabalea, Amaia hemen Zabaletik. Ongi beldutako pilota, Maitek aukera. Berriz Zabalea saiatu da, hor Ainoai pixkat tankata jokatuz. Guain ongi Ainoa ezker paretan sartuz, eta guain eukiko da aukerako pilota. Maitek ongi eskatu. Ezker pareta edarki sartuta, Maitek eraman. Beste aukera bat, bi pareta. Maik earki txostan bile, Amaiak bildu. Zabalea Maitek. Ainoak ongi jaso. Maik atzeratu, Amaia ezkerra irez, Maitek eskatu. Dejada txokoan, Ainoa iritsiko da. Maitek jaso. Txokora, eta tanto zona ez. Horre, tanto bitxi ikusi du. Hor Maite saiatu da ez, dejada batekin pixkat Ainoa zuzten harrapatzen, baina Ainoa oso ornezeon eta ongi eramando pilota hori, eta gero kontrara ba Ainoak jokaldi ona ez, eta bueno, guain saskira bikote urdinen ikuste Maitek etatea duen pilota etzela saskintzeon pilotaik bizina, eta Ainoak eta Amaiak berriz bat Ainoak sake aprobetxatzeko, eta bizitasun hori da bere jokun oinarrien pilota bizixegoa ateako duela. Bai, hor behar sartuta aurretiken min handi ditu hor oso bizi moitzeu eta eskate astintzei ju ingurukuek, eta bueno, hortiken aprobetxatutzeko nik uste eta bizixegoa igual nahiko zuela. Sakea erdi-erdikoa Maitek ongi eraman, Amaiak jaso, Maien aukera, atzea gerri-gerrin jota, 6 kuadro ingurutik, Amaiak bikain eraman. Maitek pixka zabaldu. Ainoak jetxi, ezker pareta bilatuz. Maik oso ongi atera. Maia ezkerrez, baztertu intzaio. Mair ire bai. Maitek jaso. Ainoak Zabaletik Zabalea, Maitek ongi eskatu. Eta ongi bildu. Amaiei horre sartintzaio esan duna ez, ezkerreko beraka egiten duen lur horrek eragine badula ez, ematen dunen, bueno, erdiko pilotaka da dela edo ezkerra ez dela sartuko, beti ezker bareta horrea jotzeko tendentzio dauke. Mai jokun. Amaiak arro-arro. Ba, esan dugu, azeran igual kosten gozela pixka moldatzea, baina ikustea azera-azeratik ondo moldatu gara lau pelotarik eta partidue
hola segitze bat jomentzat gorra izango ala. Bai, azkenen lurrekortako aukera ere ematen du, ez? Bizi zen hortan, lan inbarreko pilotaleku da, eta, ikusten da, ez? Hasiera hontan pilotak asko jotzen nahi diela tanto bat itxako. Gortxe, heldenko utxeitia. Bai, hor maitei pixkoan dikuste eskun kateatu intzaiola irikitzaioan da, baina eskun geixio kateatu zaiola gehiegi, eta hor zaleko arrastotik kanpoa joan zaio. Eta partidu berdin du, ez? Bai, markagailun, bai nik esango nuke kantxan, ez? Ikusten da, Ainhoa jokun sartzen denen, jokatzeko bizitasun horrek beti mine ikendula, eta gorrike ongi jarrita. Maitek jaso, Ainhoa pixkat ireki, Maitek arro, Maiak eman, Maite osongi, 5 erdingurun pilota baztertu, Amaiak bikain atera, ezkerpareta bilatuz gainea, Ainhoak ere bai, txostana joko do, Maitek jaso, hor da biltze denak, ez? Ezkerpareta hortan sartuta, Amaiak hortara xe, txostan bile, Maitek uzatu pilota osongi 5 erdingurura. Maik hor luze, 4 erdi inguru. Maik aukerako pilota. Bikain jetxi txostan bile, Ainhoak osongi eraman. Maitek atzea. Oain ezkerpareta bilatuz, Amaiak bikain atera. Bizi-bizi, 5 erdi ingurura. Amaiak jaso, oain eukiko do Maik aukerako pilota. Ainhoak zabalean aita, Maite hemen oso zabalea. Bildu, beste aukera bat Ainhoantzat. Zabalea, baina hor kanpora joan zaioz. Ege da, igual arrisku gehiago ikusten zaiola, ez? Ainhoa jokalde egiteko garaien eta baino hasieran esan duna, ez? Maite eta Maitek oso pareja gorra egiten du eta batzutan igual desesperazio puntu bat sorrarazi dezake, ez? Zuloa ikustea bikote horren aurren, ez da bate erresa izaten. Bai, hoi da, defensa handikoak die bileke eta ez duzu zulo ikusten askotan erabat gainen dauzgutzula. Eta, nik uste dut, oain gontan Ainhoak biskat moitu nahi zu pelota eta arrisku hortan kanpo aldein dio. Oain sake hona Maik, ez? Azpi-azpitik ateatako sakea eta horre ematen ez badore azpitik ateatzen denen ordu ibiltzen da gehiago pilota, ez? Ikusi du arrotzen duenen horrek bote arrogoa dela eta gora egiten dula, baina azpitik ibiltzen da pilota. Eta oain hori aprobetxatuz, sakea Maikintzat eta 4-2 markagailu. Itxuriar hartu da pilotalekuk hemen jendeak abitu ezinik hemen zutik bada eta pozgarri da beti uidera etortzen garen nolako harrera itea jendek. Bai, hoi da. Azkenin jendien berotasun hau sentitzie guztoko izatea eta nik uste dute pelotarik moko bela. Zabalea Maik, Ainhoa iren, beste aukera bat, bixi atzea, hankata, eta hor horri bilida, ez? Hor nik uste, igual lauko arraston pare hortan igual jodola eta hor irristin do pilotak, ez? Bai bixi eman diola Maik, baina askoatea da. Ez aurretik zen igual pote hori, baina hor nik uste zola bote normalarein, ez? Abiadura emanagatik Maik azken pauso hortan asko tiratu do. 5 eta 2, partidu hasiera da, baina gorrin aldetxo hau polite, ez? Beti atzetik datorrenak geixo estutu behar izaten delako aurkarik harrapatzeko. Bai, eta ikusita gaina gorriek tantu ezen bat kostatzen egitie, tantotxo hauek
gorrin aldea eroitze, urdinentzako azkenen Bai, batez gaina guen bisak ere segidan inditolako, ez? Bai. Aurrekoa ez barkatu, aurrekoa abiaduran indako, baina bai, txast inez bai, eta sakea maik azkenen ona daukena da asko aldatzen dula, ez? Batzutan luze ateatzen du, beste batzutan txostan bile, zabaleare botatzen badaki, eta maire arriskutsua da saketan guen sake osona. Bikaina maia errestoan, luze maili, amaia karrotu. Hor erdi eskapada, baino baztertu intzaio, Ainoak guain bai aukerako pilota. Zabalea bixi-bixi, Maite boleaz. Dejada txokoan, Maite bertan, eraman, ozta-ozta. Ainoak ere bai, Maite buruz gain pasatzen saiatu baino ezin. Guain bai bizi-bizi eta tanto, ez? Horre gaur ikusten da, ez? Igual tantontan, hoxe, zenbat lan berden bikote gorriri tantoa sartzeko, ez? Maite atzen bolea hori da. Eta hor izan ditu hirua pelota gainez pasatzeke beste ozaine pasago zetuna, baina bea bolea sartzanen defensa ondile dauke horrekin, eta hoxe, azkenean Iota sententzia zu bi gorri ondo dezkezula, eta azkena desesperazio hortan sotamana sartu oso azkartzetoren pelota hori, eta ezin nintzen. Ba, ez ikusi da ez, eta Ainoa saiatu dela moitzen urrungin ditu lanak, baina bikote honei tanto bat sartzeko, gauzeko oso ongin beharra daude. Maik jaso, Ainoak, bipareta, mai aiatuta bertan utzi, ongi zabalea, hor Maitek jaso, hor pasatutako pilota zen, baina ozta txapa gainen. Beso luen bentaja da, bai. Hor, harritzeko moduko izan da, pasatako pilota izan delako, uste ginen ja tanto zela, baina inalak, da, goin zabalea luze-luze, Ainoak eharki bildu, Maitek atzea, Ainoak txokora ongi, txostan bile, beste aukera bat Ainoantzat, Maite bertan da, Zabalen dejada, Ainoa iritsiko da, baino kanpora, eta horrez, oain igual atxedentxo bat, igual urdinek, ez, esan nahi dut. Moraskatu du guantxe. Sare hortan, ez, gorrik defensa ikaragarri erakusten nahi die, ez da, tantoik sartzeik, ikusi dure hor pasatako pilota hori Maitek eramandola, gero txokoan beste bat zaie. Bai, eta Maiek hor Zabaletik jaso hona, da hor gustuko, baina txapa gainen ailatzei danak. Bai, eta modu hortan da honen bikote bat, horrek burulanare ikendo kontrara, ez, akizolako jokaldik gero eta gehiago ajustatu beharra dituzula, eta guain Ainoare saiatu da hor Zabalen bukatzen, eta ikusten da, ez, gorriri tanto bat itxeko zenbat lan egin behar den. Bueno, guain, txeden aldin, elkarrekin hitzein da, gorrik pentsatze eta pozik egongo diela momentuz erakusten nahi dien jokoakin eta batez defentsakin. Eta urdine kontrara, hoxe ez, ezin bilatuz igual tarte hori, alde txori. Eta pazientzi hori ikusiko unoraino gelditzen bikote urdineri. Seitarton alde momentu honetan, da bentaja politia da gorreien aldeko hau, nola da un partidu ikusita. Bai, pixkoate horre Amaia osongi idatzetik, ez zaitzaio, igual eskun pixkoak eixo sartuko balu, igual Ainoari aukera geixo etortzen zaion aurreagotik hartuta bixi-bixi biltzeko. Eta Ainoan baitan hori ongi eida pilota batzutan moitzen, da defentsa ikaragarri erakusten nahi dila, baina saiatu beharreko doa nola tarte bat ikusten bibikote gorrin arten, ez? Zaie da, baina hortan saiatu beharko due. Prontoia esan duena nahiko noblie da, eta ez du hainbeste tarte irikitzen, ez da hainbeste tarte irikitzen igual bikoten artin, badu estin artin da, orduan gorrik gainen daudera bat, eta horrek asko balditzatzen nahi da. Bai, eta joku mota hortan bikote gorri eroso, ez bada lau kuadro hortatik bik gerota gertugo balin badude Mai eta Maite oso zaie da hortik ateatzea. Iaian gelditu da leno, horre kasi bai, pasatu do Maite, baina esku eluzatuta berak ez dakidez nola tomandun pilota hori, baina
berriz gorrin aldea erori da, eta momentun esan duzun bezala 6 tantuko aldea markagailu. Maiak jaso. Maite karro-arro. Oain etorko zai aukerako pilota Ainoari. Gerri-gerrin jota. Amaiak eskatu. Mai sartuko da launtzea. Horro songi pilotaka da ona. Maite sartuko da. Ongi moztu, Ainoan ezkerran bile. Ainoak bixi-bixi. Bost ingurura eta oso ona izan da pilotaka da hor, bai, eman dio. Bai, bizi eta pilotari oso bizibili do. Eta oso pilotaka da, ona izan da, Ainoana. Bai, asko sartu da hor, pelota hoi pareten azkenen da. Pilota berdinekin seitzea erakido Ainoak, igual, bueno, azkeneko pilota da, kada hau eskun sartu zaio, eta bixi-bixi atera den hortan, ba, bueno, saiatuko da, ez? Sakiekin asmatzen, ber... Oingoan bai, sakea osona, ezkerparetan itxetxie, Maite, ezin. Horra, hasieran sakea indarrez bai, sakatzen aizela, baina erdira atea do, guain bai ezkerpareta ongi bilatu diola. Baina nik uste hor Maite bera, pixkat, zola oso ongi jarrita ez, eskuinekin emateko nik uste pixka zalantza indula, eta azken momentun ba, ezkerrez jarri dela. Bitanto guain ba, bueno, erreskan, eta horrek partidun sartzeko balioko dio bikote urdineri. Beste sake hon bat, utza esegoa, bosterritik Maitek eraman. Mai bildu, Aino ezkerrez hor zabaleateako da pilota hoi. Mai txostan bile, Amaia gongi jaso. Maite, zabaletik zabalea luze. Amaia kongi eraman. Mai gerri-gerrin jota, Amaiak jaso. Aino ateko da launtzea, lauter diraino. Berriz inguru urta pilota. Maia ezkerrez. Maik aukerako pilota. Zabalean aita, luze-luze. Eta Ainoak ezin. Horre, bai, ongi aukeratutako pilotaka da ez. Gero bikote gorrik badauke beste ezaugarri bat. Normalen bi pilota ez dituela toki berera botatzen ez. Eta oire pilotan oso garrantzitsua da, oso ongi moitzen du pilota. Normalen tartea zuzenen, ba, bueno, igual Mai ez da ez, igual Aino ezela zuzenen tanto bile joaten den pilotari, baina dauken defensakin eta pilota moitzeko dauken modukin, ba, bueno, tanto asko ikeare lortzen duen pilotari da ez, eta Maitekin ba, osongi uztartzen nahi da momentuz. Sake osona, osongi Amaia errestoan, ezkerrez Mai, Ainoa sartuko da, dejada txokoan txostan bile, eta hor bai horre asmatu do ez, txostori jotzen denen ba, bueno. Maik zailtasune izan do pilota hori altxatzeko. Bai, horretzen bila junda ez, txapa gainen jarri eta txostan bila, eta hor azkenien lortu du tanto hoi, eta bueno, busgarrena, tanto txobatzukola konfiantza pixkat hartzeko eta de ondo torriko zaie eta berriz esakea behantzako. Ba, eta gaina Ainoak hori bilatu barra aukere bai ez, oso zaie da bikote honen kontra jo eta jo ba, tantoa lortzea. Inalakin da, ba, bueno, bilatu harko doz, pixkat jokoa nahaztea, baina horre tanto hontan, ba, bueno, egie da igual buelta emateko gehitxo zela, baina Maite egie da horre azken momentun oso gaizki gurutzatu dela, eta bistatik galdu du pelota. Amaia entzat hori txarra zen, pilota hori txarra zen. Bai, eta tanto importantia ez, hor 10 da bostekoa,
eta partidun erdira aiatzen nahi die, eta zetor. Eraine hondik ez duen. Erresto ona maian eskutik, esakea oso ona zen, maina. Ointxosta jota, beste aukera bat, maik. Dejada bikaine, oso ona, Ainoak firmatzeko moduko Ainoa ibiltzen da normalen efektu horrekin dejada iten. Eta osta izan da txapan gaine, baina oso jokaldi ona maien eskutik oain Eta hor, txapan gaine lehen hori beste mate izin da hola, eta boti oso txikiteu, hola dejada klase horrekin, eta asmatu ezkeo tantu ez zuzena izin lege. Igual etzen momentu txara beste geldialditxo bat iteko, Hamaika eta 5 jarri da markagailun bikote gorrie, eta gainea, konfiantza emango dio, Txosta beste bat. Bai, eta gero, dejada horrek beti ematen du konfiantza, aldea irikitzen nahi die markagailun, eta hor bikote urdinek igual, gelditzeko tartetxoa bado, batez takada luze haua gorrina bamoztekun saiatzeko. Bai hor, da maili, sake asko aidatatzen egunak, amaia errestu oso ondo aida, sake zaila asko atatzen aida hor atzin bazarretik, baina badie ja pare bat behintzet txostakin ata itunak, eta nik uste pixkator azpitik eta motxantzin atatzen itun hor minite ula ikusi dut, eta nik uste horren milare benmino egotan. Bai, nik uste nahi joan dela, txostorren bile tantoz, burun hori zula behintzat, eta nasten sakekin ongi, Oaine aurrekoa oso luze, bestea motza, aurrekoa txostan bile, eta mineiten nahi da lehen jokaldi horrekin. Maitei kateatu intzaio pixka pelota, Ainoa, dejada, aurreko amainan oso antzekoa goingoa Ainoan hau, eta ikusten da esan duzun bezala, jokaldi modu hortan bukatzen bada oso zaila dela defenditzeko, ia boteik ez tolako iten eta goingoan ikusi da, hori zinezkoa zen eramateko lurren oso bote txiki iten dulako. Eta bain, seigarna ondutarko zitzaiela urtine ere. Ba, eta Ainoak saketik asmatzea beharra dauke horre maiek indun bezala. Hor sake bat sartu dio Maitei, oain neuko daukerako pilota. Hortik eltorri datekelako pixkat buelta ematen hasteko aukera. Maitek bildu. Ainoak zabalea. Maiko songi, ezkerpareta bilatuz, songi jarritako pilota oso ondo mozetako pelota. Eta atzeak etorri da, baina asko sartu da azkenien pelota hori bazarrea biziatea da. Maien, nik uste beste zaugarri bat badela kantxan nola ibiltzen den, guaina ikusi da, bere tokin gelditzen den pilotari, beti ongi jarritako pilotari da, eta gaina pilotara atera iten da bile, eta gero azken impultso horrekin emateio pilotari, eta hor aldea markatzen da hankageldin jo beharren pausoan. Atzetik aurrea, beti hanka azkarra ditu eta honek askar moitzea. Oineatzea, Maiak jaso, Maitek eskatu, berriz bizi jetxi, Ainoak jaso, beste aukera bat, zabaldu, Ainoak ongi bildu, atzea, gerri jota, Maiak eraman, bost erdin gurura, zabalea Maitek, Ainoak jaso, ezkerpareta bikain bilatuz, Ainoak eraman, Ainoa sartuko da boleaz, Maitek eskatu baino Maik atzea gerri jota, ongi Amaia, Maire bolea bikainekin, Ainoak jaso, aukerako pilota goina Ainoantza, zabalea luze, Maite ongi jarrita.
Sanduna ez, azkenen ikusi da, tantontan ongi moitu do pilota, baina azkeneko jokaldi hortan asmatu beharra daola ikusten da, zebestela bakizo mai ez bada, maitere hor daola. Eta hortxe dau igual aldetxe hori ez, gainen izango balie bota ditun pizpairu hoik, pixkat gertu xiongo ziela markagailun. Baina, baten bat etzaiola atea eta gero gorrik bere oso ongiten nahi diela. Bai, defentsa tokatzen zaienen oso ondo aidiela nahiten, eta gero gaina aukera duenen erasoa pasatzea askotan. Sake osona Mailina berriz. Amaia oso ongi da errestoan, Egi esan horre... Bai, zaila askoa idatatzen, Bai, Mai oso ongi delako sakatzen eta Amaia errestoan bikaina da ez. Baina, bolean bile joan da, zen txarra, aukera, hori konfiantzak ematen do ez, markagailune zazpitantoko aldea, ongi jokatzen eta, airera joateko aukera, baina goingoan etzaio nahi bezalater. Ainoa sakea, Maitek jaso, Amaiak erdira, Maik bildu. Hortxe horstadin, baina ongi eraman Maitek. Zabale Ainoak. Maitek bildu. Txokora, Maik jaso. Zabalea bixi-bixi. Bai, etorri zaio gainea. Bai, sotamanoz eskura etorri zaio, Maitek aire. Goxe, txapa. Horre, igual, Ainoa ez da beti begik dauzkeula atzen ez, ikusko Maiten onda bilen, baina oso gehiegi bezala urratzen zaio askotan, guain aire sartu den hortan, eta pixkat bizi jokatuko balu, eta alture pixkoat eman beharreman kata jokatuz, hor ezkerpareta bilatuz, mine iteko... Bai, geixo inkomodo duke igual, Maitezatik goitik komodo ibiltzea, pelota asko ekartzeu, eta... Nik hor aukeratxo ikusten diot Ainoari ez, bikote gorrie oso puntu da bile, Ainoan jokaldiek defendatzeko, epa. Falta. Hor... Juezak falta eman du. Baina gero ez dakit, duda indon, ziren ikuste eskua altxadola, eta gero ontzat eman du ez? Bai, ontzat eman du, bai. Urdinen aldeko direzio eman du markadoreako, osake, ontzat eman du, bai. Bai, nik uste horre aurrena bai eskua altxatu dola, baina gero egie da dude indula, eta ez dakit hemen oso atzen gaude egie esan ikusteko errepikapenen zen oso argia geri. Eta, guain esan gorri burdinek takadatxo hartu du, Bai, 10garrena. Eta saketik egindako tanto hauek gustu hartuko ditu egile esatzetik lan asko inberra dauke hauek tanto lortzeko oin hartin da saketik pixkat asmatezkio Bai, aldea ematen zuen zehola markagailun, 14 joan da bikote gorrie. Aurretik, baina, iriki, momentun partidu, 10 hurbiltzea lortu du, saketik ere Ainoa mine egiten, eta, berrizte partidun sartuta, bikote urdin. Oso sake hona berriz. Maitek jaso. Erki etxitako pilota, Maitek eraman. Beste aukera bat Ainoak. Jetxi, Maik jaso, guain eukiko do erasora pasatzeko pilota, ongi defentsan Ainoa. Maik herri-gerrin jota, 6 kuadro ingurura, pilotak aurrera indo. Ainoa atako da launtzea. Maite ongi ezkerparetan bile, asko sartuko da, Amaiak ongi jaso. Zabaletik Zabalea, Ainoak jaso, Maik berriz iriki, Ainoak ezkerpareta bilatuz, berriz atzeak ateratu, ongi eraman, Maitek jetxi. Baito ikusi hor zabaltzeituenetan hor batzutan Zabalen asko tiatzaula Zabalea ez, eta uste zailautu dienaken kosta idezara igual. Bai, ala da ez, Zabalea
Txapa. Guk txapa haitxu dola irutu zaigu, baina juezak urdin eman du. Bai, hemendik, bueno, Mai zen igual bertan azeola, ez? Hor, Maiek garbi ikusi Maiek duela. garbi ikusi du, hor Nein honet txapa hotza irutu zait, baina ez dakit. dudako aure, ez? Aurrekon bate dudako izan da, aure, ba, bueno, hor txapa inguruntzen bai, Mai zeon gertu nahi da. Baina, bueno, ibilita huelta asko urbildu da, bikote. Hiru tanto arrimatu die, eta... Leno, kontrara esan duen bezala, igual, bikote gorrintzat ez da gara itxarra pixkoak gelditzeko, ez? Takada... Bai, beste tanto. Bai, takada... Luze xamarra, Maitere restoan zalantza batzuk ikusten zaizkio, egia da aurretik pare bat errestatu itola, baina beste pare bare sartu dizkiola, eta dudetan da bilela ezkerrakin uskukin jarri. Bai, eta guain hori, esan duna, ez? Deskantzua. Deskantxun gelditzeko autu hartu du, eta ez autu txarra ez, oso matentzun partidu bideratu ez eukeala, 14 aurretik zizten, eta bueno, horri izan da sake errestoan bolearaz joan da Mai, hor txapazpira alde indio, eta ordutik partidu pixkat aldatu inda, ez? Ainoa jokun sartzen, saketik ere pixkat geixioa asmatzen, eta bueno, aginte makile igual bikote urdinek hartuta. Amaia, ba, bueno, zesan ego Maiataz, bere lanen oso seguro. Bai, lanen nahi da hori. Igual ez abil oso pixka gozakaitz igual ez, eskubikin gehiagi eman gabe, batzutan, ba, bueno, pilota luzatzen ere askotan ikusi dulako, baina bere lana txukun iten, bate utxein gabe, erresto hontan ere osongi. Eta bikote gorri, ba, guain, bueno, burulanare tokatuko zaio ez, atzetik hurbiltzen ikusten aidelako bikote urdine, eta, bueno, iriki, partidu berriz. Bai, berriz tunaldie gutxi da, eta sakie gaina urdinek duela, ba, partidu iriki, A ber, ba, Ainoa sakera. Mai sartuko da. Maitek eskatu, atzeratu. Eskatatzeago. Amaiak arrotu. Ezker pareta bilatuz, baina ezkerrakin nor... Gora. Bueno, bida, itzeiteatik ez batzutan itzeiten hasten zanen pasatzen diolakoak ez, esan barrun oso seguru da biela ezkerrakin denak eramaten ditula normalen, eta hoxe komentatzea nienen, ba, justo hor gora alde indio. Bai, nik uste hor soltatza gondala pixkate gainetik pasatzea Maio, eta behitxo arrotu du. Bai, igual kendu inaizion pixkoatez, aurren utzi gabe. Eta guain, ba, bueno, berriz sake hartuta Maik, naiz eta aurreneko pilotak adan, ba, Amaia osongi aiden errestoan, bueno, berriz mineiteko aukera eukiko do, bigarren pilotak adare aprobetxatzen badu. Oso sake ona. Amaiari, hori bai, txapan izan dela, bete-beten, bai. Eta sakeekin bineiten nahi da ez, horre... Hor, azpitik atatzen pelota hori. Bai, abiaduraz, eta gaine etortzen den sakea da hori. Bai, kostaitzea hor, pelota hori altxatzea. Eta, bueno, gora alden dion hori arnasunea gorrintzat, eta oin sakekin ebai ez, bitantora jarrita zeuden, oin, bueno, lauera behintzat lortu du bikote gorrik, eta urdinek, bueno, lanen seituko du ikusita balen hori asko hurbildu zaizkiela. Beste sakeon bat, txostan bile, goengoan Amaia bikain eraman. Mai jetxi, Ainoak dejada, Mai kaltxa, Ainoak zabaldu, dejada txokoa mainotzaio nahi bezalatera, erdi-erdira, Maite zabaletik zabalea, Ainoak atzea, Maitek pixkat hortik aterata, Amaiak luzatu, Maite ezkerrez, Ainoak zabaletik zabalea, aire Maik,
eta oso ona ez, horre... Bai, hoi da, pixkat gorreiek belekutik atea, eta hor aukera aukidunen noen gontan oso ondo aprobetsa du. Zulue ondo ikusi gainoak eta... Bai, aurreko pilotak adan ikuste lortu dola ez, bere helburu horre luze jodonen zabalea maitere aiatzeko urrutizion eta maik ongi hor boleaz lagunduz, baino gero aukerako pilota eta hor bai lortu dola bere helburu, eta bueno, partidu oso irikie eta dena jokoan. Txosta, tanto bat. Baina Ainoak dauke aginte makillori eta badaki mina egiten nahi dela bere jokaldikin, batez bueno, hor txoko indako jokaldi hoikin, eta bueno, bai, baseran pixka kostantzaio hoi ikustio pixka sartzia, igual eskolan eskunetzein hainbeste sartzen ez dakit. Oain gotan, ja oain ikustea jokalditako pixka lasaio, Beritza da asmatzen hasia, eta peligrosu da holakotan Ainoa, hola astanin. Beste aukera bat, ongi etxi eta horre... Bai, esan du, bote txiki egiten dola. Hor igual maili oso zabalea joaten da ez, bai normala da, bueno, horre Ainoak badakilako ez, denetik iten eta zabalea joaten da. Maite, bueno, lehen osan du oso aurren zebiela, guain atzaxio gelditzen nahi da, eta atzaxio gelditzen nahi den hortan aprobetxatzen nahi da, ez da horrexa hemen asmatzea. Jau da, baina opeste pausotxoa faltazen bai. Eta berriz, bueno, tanto batea bikote urdine. Jendiere guztua, partidu paregatzen nahi da, eta ambientie dau. Maitek eskatu, ezker pareta bile. Hor jetxi, Ainoak ongi atzeatu. Ezkerrez Maite, jaso. Garri-garrin jota, Maitek, pixkat arrotuz. Eraman Maik. Oain jaukiko do pixkat agintzen azteko aukera, luze. Maiak eskatu, ongi atzeratu. Maite saiatu da, baina horrez dio pilota ongi erain. Ainoak jetxi, Maik gerri-gerrin jota atzea. Amaiak alturekin bikain erantzun. Ikuste guain Amaia konfiantzakin ikustetela ere bai ez. Oskun geixio sartzen nahi da pilota. Ikusten doba minik egiten, bueno, geixioa izaiola bikote gorririre mine egiten. Hortan ikusten doa izaiola mine egiten eta konfiantza geixiokin, eta bueno. Bai, eta lehen esan duena. Nik uste leheno goitik pasatzea gehiago jardun dala Ainoa eta goitiken hor Maitek ikarri jaztelula eta bain pixkate azpitik geixoa idala ematen, da pixkat min geixoa egiten idala hortan. Bai, eta bikote gorrik hasien esan du ez, defentsa lan horrek emaitze eman diola, oso ongi izielako, oso ongi jarrita zeudelako. Baina guain, zulo geixo ikusten da bi gorrin artene, bueno, neke lanare bai, azkenen partidu gorra izaten nahi delako, zulo geixo da hobin arten, eta bukatu beharrare ikusten da guain ez, esan nahi dut, bueno, defentsa makarrik aituta zaixego daukeala, eta hor erasora pasatzeko aukera Maik hartu beharko lukela pixkatez. Zabalea. Ikusten da ez publikoa. Grazi ez, ikusten du jokalde honetan, Ainoak oso ongi moitu ondoren pilota batxapa azpira jokalde hori eta publiko osoak ez, kasi batea altxatu du burura. Altxatu itxoskuk eta penatu duela. Oso ondo moitzen izan hor Ainoa, azkenin asko afina berra dago, eta bukaera hortan zabaltzen hasi dan pelota hori txapapea juntzaio.
Bai, nik uste, Ainhoa oso ongi dela, bera dela musika jartzen eta pixka gorri dantza hortan dabiltzela, eta Maik badaukela gaiez, igual pixkat berriz saiatzea, pixkat pauso bat atzea mandaba berriz agintzera, pixka pasatzeko, ze ikusten da bestela partidu ere arriskun daola, ez? Ainhoak asmatzen duen momentun, mina hundi ikendulak. Berriz esaki Maik atea da. Somotza, baino Amaiak, ez, Goaman ez, bai. oso sake ona, eta hortik aidan ikuste gaur Mai ez igual zuzenen, hainbeste lortzen, batzuk badeuzke baino ez hainbeste, baino gero egia da mina hundi egiten nahi dela, ez? Bai, mina hundi egiten nahi da hor. Nik uste sake lana egiten nahi dela gaur oso ondo dela eta xandana. Zuzenien batzu baitu lortuta, baina bigarren pelotak adako aukerak etortze zaizko eta... Eta gara ioneko bisak, guain... Bai, bitan tonaldi berriz amaseinako lortu ondoren urdinek. Eta saketik gaina behaiek. Berriz sake motz-motza. Atzea Maik, berriz gari-garin jota. Amaiak oso ongiraman. Paretan sartuz Maite. Maite Kietxi. Bueno, horre bikaina izan da ez, baino. Zaile, bai, txalotzeare kosta zaiola jendei horretik ez, goien behian. Ongi botatakoa izan da, baino egia da nik uste. Milimetrikoki. Bai, baino berak uste baino bekixi hori eta zaiola ez, horre. Bai, zaila zen baita, ez? Zatiken txokoa zekon pelota zabalea hola botatzie. Zaila zen da, bueno, Suertea ere bere alde izan du, oengoan ez dio, bueno, sandu aurrekotan bat txapakre aitu itula, oengoan ez, txapa gainen izan da. Eta tanto bikaine Ainhoan eskutik. Eta bixi eta emozio handi, partidun berriz, atzore emozio handi Amaiera arte. Eta gaur ikusten da bukaera arte sufritu beharko dela partidu aurrea teatzeko. Bai, partidua hasiera gorra izan du, hor nabarmen gorrik agintzen hundie, bentajatxo politia hartuz, baino segin du urdinek eta konfiantza gehiago hartuz empatatzen jo, eta guain ja partidu oso irikilik uste berriz eta emozioa, eta frontoia berriz partidun sartu inda da publikoa. Ba, ixilik daude, nik uste tensio handia daula, esan du ez, Ainhoan aldeko daudela, normala hau txandiokoa da, Bizkaitarra da, eta hemen Bizkaian gaudenez, bueno, bere aldeko pilota zalek diela, eta hor tensioan bizitzen nahi diela ez, partidue. Maitek atzeratu. Mai sartuko da bizko laguntzea. Hor Kietxi eta Ainhoak eraman. Maik atzeratu. Ainhoak Maiak oztozta eraman. Maik dejada txokoan, Ainhoak eraman eta Maitek ere bai. Dejada berriz. Maite aiatuta zabaldu. Maik atzeratu. Amaiak jaso. Eharra tanto ikusten zabalea luze, Ainhoak jaso, Maite, atzea botatze saiatu da baino horre pareta gehiagi bai, Amaia bai bikain. Guain, tanto sogorrak, Bai, da tanto nahi Amaiera poloi bat beziu. Maik jaso, osongi Ainhoa atzea, Maitek jaso. Hankata Maitentzat, hor zabalen saiatu deja botatzen. Maite hor da, Maia bikain atzeatu, Maik bikain eskatu. Asko balio tanto hau, Bai, asko balio tantotan abaritzen da ez. Hor, ai. Asko sartu da azkenien da, nik uste ja, nekien erain ere bai, tanto oso gogorra izan da. Eta, bueno, tanto politia joko du egoen gontan. Gogorra bezin gona. Bai, oso tanto ona ikusi dut, defentsan egia esan goengoan ikusten Maite eman martza joan meritu ez, ikaragarrizko pilotak jasoitxo, ongindako jokaldi asko zien, bere tokin jarrita. Bai, indako tanto bai, eta kriston defentsa erakutsi dola ez, eta nik uste etzela txarraren naiz eta
1917 aurretik joan, atxeden txiki bat hartzea, ikusita ze Bai. tanto gorra izan den, Bai, momentu hau bukaera da, eta tantu gorron ondoren nik uste batez gainean kontra esango izan da. nuke gorrintzat izan dela Bai, arnaskun txiki bai. bat ondo etorriko zen. gorra, ez? Eta batzutan urrengo tantoa ematen du tantoa indot eta segin behar, baina oso garrantzitsua da arnaz pixko bat hartzea. Bikain luzauta gaian menetik. Baitek atzea, Amaiak ze, Mai sartuko da, gerri jota, Maiak eraman, ezkerparetan sartuko da, Maik atera, Ainoak oso atzera, Maite hemen da, hor saiatu da pixkat ezkerpareta gehiegikin, oso ongi etxi Ainoak, Maik bai. jaso, dejada bikaine eta Maite. Hortze honez, aurrekotan Pareta ikutu Ez dira. bindu, eta nik Bai. uste hortxe ja ataintza jo pelota, bestela hortzan berri zen Maite. bai, hor pareta ikutu duen hortan. Da, esan dana, holaxe inberra dauzke jokaldik, zati bestela ikustea. Gainen, hortxe da hola beti defentsako Maite eta... Bai, eta leheno Bukau. esan duen arira pixko bat esango nuke ez. Igual aurreko tantua ingorra izan ez balitze, beti aukera daukezo pilota eta aiatzeko ez. Oso tanto gorra izan da aurrekoa da berriz holako pilotakada batea aiatzea zaie da ez. Maitek jaso. Bai, Ainoai, bai, momentu txarren erori zaio ez. Egia berai dela, bueno, Dan bai, aspazi zaila da, partidun bai. dinamika aldatzen ez, orduan ba, bueno. Nik uste aukeran zegoela eozer gauzaiteko Bai. eta idea bat baino gehiago etorri zaizkola. Eta azkenean, Berai da dinamika hori aldatzen, eta orduan ba, bueno, normala da ez, tarteka ba, denak aie da, eta esan duzune igual ez, bizpairu gauz etorri zaizkiola burura, eta normalen ala izaten denen, txapazpie seguro izaten da. 38 bikote gorri aurretik. Atze Ainoak, Maitek jetxi, Ainoak atzea, Maitek atzea pausa manda, jaso, Maiak ireki, Maik ongi gerri jota, frontexa aprobetxatuz. bai. Ondo. Eskun guain ikuste geixioa idela gozatzen, hasieran geixio kosta zaiola luzatzea, eta bigarren zatin hobekia idela gozatzen. Maitek ongi eskatu, eraman, Maia, ongi atzeatu, Maite ezkerparetan bile, ongi Bai. sartu, eta hor bai ez, hor mine ikien badaki, eta Bai. goengoan oso ongi sartu du eskunez, hor askotan hobea da pilota arrotzen ibili beharren, oaintxe bezala, 3 terdi inguru urtan pilota sartzea, eta hoi bete-beten asmatu du, eta bueno, 21 eta 18, eta oaintxe bai, ba, bikote gorrik hortxe daukela ez, garaipena, eta urdine, ba, lan esaituko du seguro, leheno alde handioakin ibili dielako, eta asmatu duelako ere buelta ematen. Bai, presio gehixokin nuen, ja partidu tanto Bai, tanto bakarra batean, eta denean, faltan, bueno. baina ea Maiek zake horrek ez zaitu. Hor, ez. Ba, bida, errestoan oso ongi bili dela Amaia denak eraman ditula, baino guaingoan azkeneko hau, ba, bueno, eskubiz hor, bai, baino berriz emai txost horren bile joan da, nik uste hortaraxe joan dela, eta horri indula gaur min gehiena, eta, bueno, oso pozik bikote gorrie, hogeita garren horta iritsi denen, eta bikote urdinen pena, hor ikusten da. Ba, bueno, hainbesteko buelta eman ondoren esperoko zuela azken txampa horrei ekitea. Baina, bueno, San Fermin torneo hau berezie da.
egia da txapelketa aurkeztu ginunen esan ginula ez, bigarren aukera bat badaola galtzaientzat, eta Ainoak eta Amaiak aukera hori eukiko due, irabazleko errexago eukiko due, guain Maik eta Maitek jokatuko duelakoan eta Natalen kontra, eta hortko garaia zuzen sailkatuko da finalea, eta galtzaieke beste aukera bat izanen du, orduan, horren arnasgune horrekin ongo da bikote gorrie, eta urdinek aldiz, bide zaixegoa izanen due, gelditzen zaizkioan bi partidukoa irabazi beharko lituzkea final hori lortzeko, baina dena irikie, txapelketa irikie, eta guain, ea protagonistak ze kontatzen dute. Zorionak, hasteko oso partidu gorra izan da, hasieran alde handi hartu duzue, 14-7 joan zate aurretik, baina gero buelta eman dio eta larri ziren bukaeran baztarrak. Sí, la verdad que ya sabíamos que es una pareja peleona, que hay que trabajar mucho. Nosotras hemos hecho nuestro juego y era eso, intentar de trabajar el tanto y luego pues si había ocasión terminarlo, y ha pasado eso, ¿no? Al principio hemos ido más de cara y luego han acertado ellas en otra atacada y pues se ha complicado, se ha igualado el partido, creo que ha sido a 16 y luego ya era quien acertaba, así que contentas con el punto para casa. Mai, nik uste partidu hona jokatu zuela, zuek bikote oso gorra itezue, zaila da zuei zuloa bilatzea, eta gaur bereziki asko nastu zula saketik esango nukenik. Nik uste dut hasieratik basegi un partio gorra izango zala, ze Ainoa eta Amaia oso bikote sendoa da, eta nik uste dut hasieran oso ondo hasi gazela, Maitatzean oso komode ikuste, eta ni aurrian bizi mugitzen pelotia, eta esan dozu mogan saketik gaur asko asmatuot, eta sufritu da bukara arte, baina puntuagin oso gustora. Txapelketa berezie da, garaipen hori baduzue, horrek esan nahi du, aukera gehiago duzuela ez final hortarako, eta hurrengo partidue Natale eta Anen kontra irabazten bazue zuzen sailkatuko zatela final horta. Atzo Natalek eta Anek jokatu zen, eta irabazin zeben, bakigu oso bikote sendoa bai dala, ze Ane atzean igual apenas dau faiatzen, eta Natale últimamente aurrian oso trebe ikusten dut, osea que partio zaila be ikusten dut. Osongin eskak, urren arte eta zorionak. Eskerrik asko. Neskak gaur ez da posible izan, egia da zaien egin duzuela 14-7 zinizten atzetik, eta buelta ematea lortu zu, baina bukaeran hortxe bi detaietan joan da partidu eta azkenen ez dizue garaipenik eskuratu. Hori da, ez, azkenean igual hasieran ez beha sartu oso ongi partidura, haiek sartu ira hobeto, eta gero lortu gu pizkat buelta ematea eta gure jokoa egitea, baina azkenean ez zinezkoa izan da. Hori zure aldetik Amaian ikuste bigarren zatin eskue hobeki sartzen zinola eta geixio luzatu dozola pilota, eta orokorren partidu ona izan dela, baina bukaeran pixka falta izan dela. Hori da, uste dut ongi jokatu dugula, baina oso aurkari gogorrak ziren, eta oso ongi atera behar ziren gauzak irabazteko, eta gaurkoan beraiei atera zaio beto, eta irabaztea lortu dut. Ainoa, gogotik saiatu za, jokaldik alde batetik beste egiten, baina egia da, bikote hau gorra dela defensan eta gauzeko songin behar diela tanto Aina izateko. Hori da, oso gatza zen, alegintzen nintzen, eta ganera atzetik markagailuan zoazenean, askoz gehiago saiatu naz, usteot lan handi indogule, falta zen apurbete olatu hori jarraitzea, gatza da ez, dekosunean defensan fenomeno dauen bikote bat, eta gero oso gitxi oparitzen dauena ez, atzera kargatu da hori Amaia,
oso ondo indori eurin lana, baina bueno, jarraitu behar dugu, usteot lan hona indogula eta horrekin joan behar gara urrengo partidure. Hori da ez, oso detaile gutxitan erabaki da, baina bueno, txapelketa honek bado berezitasune beste aukera bat duzuela, egia da bidea zailxegoa izango dela, baina dena irikita daukezuela, eta urrengo partidue izango da zuena Oskoz eta Perezen kontra, eta hor jokatuko duzuela aurrera segitze hori. Hori da, bai, ontxe beste partidu bat, gaurko sentsazionak hartu, beste pilotaleku bat izango da, eta bueno, nik uste dut aukerak bibikotak aukiko gule, baina bueno, jokatu teragoaz eta ber. Oso ongi animo neskak eta hurren arte. Eskerrik asko. Bueno, Janan, nik uste asteburu bete-betekoa ez, gu bintzat gozatu hartuta goazela, atzo Kortesen oso partidu ona jokatu zuen lau pilotarik, desberdina izan zen, aurren tikitaka bisi-bisikin, gaur partidu gorragoa izan da ez, egia pilotalekuek hortarako bide ematen zula, baina oso txapelketa hasiera ona eman dioa pilotarik, ikusten da gauzek estu daudela eta hemendik aurrera lan asko inbarko dela final horta sailkatu nahi bada ez. Bai, nik uste baietz, ikusi da, bikote guztik ze maila ematen nahi dien, eta dana nahi duela ez. Final horta aiatzeko desio dana dake, eta nik uste laneako darela. Eta, bueno, irabazle pozik egongoiek, gaur konstatako puntu honekin, bintzete aurrea biden jarri delako, eta besti urrengo aukeran zai geldituko ie. Eta nik uste gaur egin dago lanak ementzat guztu onberreko leukela, eta urrengoak hori puntu alde horretatik positiboa, partidu ona jokauta da joaztela bintzat. Bai, eta datorren hasten oso partidu politik gelditzen die, dene irikie dau, horre bai egie da, Ainoan da Oskozen arteko lor gehiago hilo bizikoa izango dela, galtzen dunak jazulako beste aukeraik izanen, baina, irabaziezkeo bai badaukeala aukera, eta gero, irabazleen arteko partidu ere honen da, baina horren aurretik lauterdikoa ekinen diu, eta, urrengo txanda, plazer baduzue osteunen izanen da Labritetik, eta hor, lauterdiri berriz ekinen diu, eta hor bi partidu ikusteko aukera egongo da, alde batetik Iturriaga eta Barrokal, eta beste batetik Ainoak errepikatuko do guaingoan Galeanon kontra, eta horre bai, gogotik inbarko dela, denak nahi duelako final, bosteko final hortan egon, ez? Orduan, polite, bi txapelketak irekik, eta dena, jokoan. Bai, hori da, aukerak binakakoen alde batetik, da bestetik lauterdi hortan bagoitzen aldetik beste aukera bat dauke, eta nik uste guztua jokokoen modalidadie, eta ostegunin beste jaialdi polit bat, eta aukera partidu politia ikusteko. Hoxe, plazer baduzue osteun arte, eta osteunetik aurrea berriz asteburu bete-bete ekinen diu, baina urrengo itzurdue osteunen Labriten atxaldeko 7. Ordu arte, arratsalde ona pasa. Atxalde on.